bagara. Laben beti egon gara garapen profesionalaren alde, baina bai izan garela oso kritikoak Osakidetzak inpostatutako ereduarekin. Aipatu behar dugu, 2021an Laben sinadurari esker lortu zela ezohiko deialdi aparta. Lehenengo aldiz edo lortu zen egitea garapen profesional deialdi bat, formakuntzari gabe eta jefaturen balorazioari gabe, soilik lan egindako denborari esker. Orduan, hori zen hito bat, eta guk gaurko ereduari buruz batez be kritikatzen duguna bi gauza dira. Alde batetik formakuntza, Osakidetzak eskatzen duen formakuntza ematen duena baino gehiago da, batez be kategoria batzuetan non ez dagoen aukera handirik formakuntza hori egiteko, eta gero jefaturen balorazio subjektiboa horrek ematen duela azkenean bide edo jefaturek inposatzeko nahi duten jarrera langileen aldetik. Labek aldarrikatzen du eredu berri bat, horretarako aldarrikapena egin dugu, jarraitzen dugu itxaroten Osakidetzarekin negoziatzeko parada eduki behar dugula, eta azkenean guk aldarrikatzen dugun ereduan markatzen ditugu helburu batzuk. Lehenengoa da, formakuntza izan behar dela soilik Osakidetzak ematen duena. Bigarrena da, jefaturen balorazioa edo oraingoan daukan pisua baino txikiagoa izan behar dela. Gero, sarrera printzipioz modu automatikoan izan behar dela, hau da, ofizio sartu behar dela lan egindako denbora betetzen denean, eta gero esploratu behar direla bide berriak edo azkenean ekartzeko lan baldintza hobeak eta ekartzeko onurak langileoi. Horregatik guztiagatik gu defendatzen dugu gure garapen profesionala eredua eta jarraituko dugu aurrera hori lortu arte.